Lotxan iri ere, Kaixo. Aurrobon. Ni Zulema naiz. Abril naiz. Iare naiz. Ni Ezan naiz. Ni Marti naiz. Ni Endika Itzen naiz. Ni Jon naiz. Ni Joel. Ni Vega. Ni Milagro. Ni patinatzea nire familiarekin. Nik estar con mi familia. familiarekin egotea? Ze polita. Estar patinando. Ni gaztelaniaz, baina gero Laurarekin hitz egiten dut euskaraz. Ni gaztelaniaz. Nire familia ez du hitz egiten euskaraz. Ni nire amarekin euskaraz eta nire aitarekin gaztelaniaz. Laguntza pizka bat behar dugu batzuetan. Bai, batzuetan. Nor laguntzen dizue? Eli. Eli, nor da? Zen. Gure ikaslea. Irakaslea? Bai. Zure irakaslea zizia da? Eta gurasoek? Nire ama daki. Zure amak euskara daki? Bai, Eta orduan laguntzen dizu? bai. Eta guztion gurasoek euskaraz dakite? Martine gurasoek. Nire ama bakarrik. Eta orduan, Nire ama nola ere. laguntzen dizu adibidez zuri, Martin? Zure gurasoek nola laguntzen dizu? Bai, zan? Bai. Nik nire amari baino bilatu, ala nik traduzitu beharko diot, ala bilatu beharko dugu norbaitetik. Nik ere bai amonari edo amari. Eta ere bai egiten dut traduktorekin edo nirekin. Nik nire amarekin. Ematen. Eta zer ematen dizue? Ikasi beste hezkuntza bat eta hitz egin dezakezu beste Donostin, adibidez, hitz egin dezakezu norbaitekin euskaraz. Bai. Lagunak egiteko ere bai. Beraiek bai hitz egiten dute euskaraz eta zuk hitz egiten badezu bakarrik gaztelaniak ez dezu ulertuko. Baina euskaraz eta gaztelaniaz hitz egiten badezu, egingo dezu laguna. Dago osongi. Bai. Euskaraz eta gaztelaniaz hitz egiten lagunak eta familiarekin. Non? Etxean, kalean, Nafarrotik, edo Euskaditik, eta hori. Euskaraz dela hizkuntza oso polita ikasteko. Eta jateko lekutara hori. Ere egin dezakezu lagun gehiago beste lekutik euskaraz hitz egiten duena. Listo.